ikastolakoak, baik Aintzur ikastetxekoak, eta baita Lasalle Legazpi ikastetxekoak be. Eguneko protagonisteri harreringo detxugu, eta lehenengoak Gainzuri bosgarren maila bigarren taldekuak izango dira, eta horren ostian Gainzuri bosgarren maila lehenengo taldekuak etorriko dira. Beraz, prestatu zaitezte, eta txalo bero batekin hartuko ditugu, Gainzuri bigarren taldekuak. Aurrera! Seguruenik, bate baino gehiago oroitzapen politxak eukiko zituen, honek bertxio entzundakoan, eta zuen kasuan ez dakit, baina nire kasuan bentzat, haurtzaroan ostian gaztaroa iritsi zan, bai? Eta Gainzuriko eribe iritsiko jakue gaztaroa, aber ba, zer moduz ikusten duten, bos bat taldekuek beren gaztarua. Txalo bero bat mesedez! Eskola bukatu da banoa hemendik, eskola bukatu da banoa hemendik.
lan egin, hobera ibiltzea karinekin, hobera ibiltzea karinekin. Ez behar kartzelara ez behintzat orainik, beti nabili esi polizia jarri, broma batzuk egin abanoa hemendik, jaleotan gabiltza ubeti saturik. Berdin baloia edo bizikletarekin, Santa Barbara gora egin dugu esprint, entrenatzailearen izena Lamartin. Kontxearen ondoan dozkako bentsakur, polizia badatore mandira zergur, jokua ezin pasa bihar artea gur, jokua ezin pasa bihar artea gur. Gazpardoa pasatu dugu, eta jarraian, Gainzuriko bost hiru taldekoek kontatuko dozkue, aber, bere zele gusten duten zahartzarua edo zela gusteko jakuen izatia. Honena, bereri kontatzen lagatzi izango da. Txalo bero da mesedez, dato zela! Gozatzen asmatzen balin badugu, gustora biziko gara. Berdin da haurtzaruan, gaztaruan, edo zahartzaruan izan. Baina gozatu benetan, gozatzen dutenak, edo guk be gozatzen dugu hortan galutzanean, turistak izaten dira. Batera eta bestera bideiatzen dutenak. Ba, ikustezagun, ikastolako posta taldekuek zelako bidaiatzen duten, nundik nora da biltzen bidaian. Eta bidez, bide batez, Lasalleko neskamutilak prestatu zitzaizten mesedez. Txalo bero bat, ikastolako turistentzat.
ikusten ditu bertan. Hula julita, hula kurota, dantzatzen dute denatan. Eto dikara ondak ikusi, bentzaran jartzeko asmotan. Eto dikara ondak ikusi, bentzaran jartzeko asmotan. Aste pare bat ara mazatu, basa bortu martxatu da. Ikusiko dugu, lasaileko bosbe taldekuen eskutikan, gaur egun neskamutin artian aber zer nolako gora berak eukitzen dituen. Tani baino beto, beraiek esango dute. Txalo beroan, mesedez!
Thank you.